Parisen preso daukaten lagun bati egindako bisita bat kontatzen du Katalin Minerren turista klasea eleberriak. Idazleak gaur Donostian aurkeztu duen liburuan, norberaren gandik gerauzi ezin ditugun beldurrak dira ari nagusietako bat. Beldurrin koherenteak, ustez ditugun ideien kontrakoak, ia inori aitortuko ez genizkiokenak. Bidaia hori ordun esan dezakegu zapalkuntza edo presio baten ondorio edo motibo edo abiapuntu duela, ez? Eta aldi berean, bidaia hori personagaiak pentsatzen du azkena izan litekeela, epaiketa baitator. Momentu hori klabea da, ez? Ze askotan, zapalkuntza bat bizi dugunean, lehen pertsonan, unean, gure gorputzetan, zaila egiten zaigu inguruko zapalkuntzak ikustea, inguruko zapalkuntzei duten lekua ematea, eta zailagoa inguruko zapalkuntzetatik mundua ikusten saiatzea. Ze askotan oso paternalistaki begiratzen dugu, ez begira ze zapaldua dauden besteak ere, baina zailagoa da hor jarri eta saiatzea hortik zen mundu ikusi liteken imaginatzea. Personajea momentu horretan dago, ez da momentu horretan kolpe bat hartzen duela, baizik eta bidaia horretan egiten dituen digresioetan konturatzen da, urte guzti horietan, bidaia horretan zentratu behar izan du zapalkuntza batean, baina inguruan denbora guztian gurutzatu zaizkiola beste kontraesan, beste zeharlerro, beste borroka, beste resistentzia, beste opresio batzuk. Eta orain du garaia, edo orain du momentua, bide bat bukatzen ari da momentuan, bestei begira jartzeko eta besteetati begira jartzeko. Personajea ataka hortan jarri dut. Ordura arte, egin ezin izan duen edo bestelako garrantziarik eman ez dien zapalkuntza horiei begira jartzen da, eta urte horietan bizitakoari forma bat ematen saiatzen da. Pertsonaia bat-batean inguruan daukanaz konturatuko da. Bada bere lagun txiletarrekin ukitzen duelako tiragira edo eztabaida bat, berak galdetzen die zergaitik bizi diren halako hiri arrazista eta klasista eta garesti eta 40 metro karratuko pisu batean eta zergaitik erabaki duten hor bizitzea. Eta Agustinak ondo erantzuten dio eta esaten dio galdera hori egingo lukela soilik non bizi nahi duen eta bertan ze ongizate edukiko duen erabakitzeko ahalmena duen norbaitek. Eta momentu horretan, hor dago beste personaje bat, Marce, kanto bat jartzen du, Iapuren kanto bat, sobreviviendo izena duena, eta dantzan hasten dira, ez? Eta momentu horretan ez aspaletik ezagutzen dituen bere lagun Maritxu Boieroiek, non hile berdea daukaten, piercina dituzten eta bar, hala esaten du zertaz konturatzen da mapatea. Eta esaten du, Marcek eskuetatik tira egin eta sukaldean haiekin dantzan jartzera gonbidatu zuen. Soinu handino haiekin bat-batean lagunak beste era batera ikusi zituen. Haien arropa modernoen azpian, inoiz lehenago ikusi ez izkien azpegiak atzeman zituen, baita azaltonu berri batzuk ere. Unean bertan nabaritu zuen, haien bizi abiapuntuen artean zegoen amildegia. Batzuetan, ez, personajeak horrelako konturatze batzuk, ez? Orain arte lagunak izan dira, denok baldintza beretan jokatuko bagenu bezala eta batean hartzen duzu horrelako zea bat, ez? Personajeak oso leku desberdinetan kokatuko du bere, ikusiko du bere burua, batzuetan aspiratu, beste batzuetan konplize edo impasible, eta beste batzuetan zapaltzaile eta bizitza hori bera da, ez? Gauden tokian gaudela aldatzen dira baldintzak eta aldatzen dira posizioak, ez? Nik Katalin bezala personaje horri jarri nahi nion begira irekitze bat, edo poliedro bat, edo ez dakit nola esan, beste filtro bat, jarri nahi nion ariketa batzuetan deseroso bat, batzuetan kontraesan, ez dakit nola esan, erantzunik ez dituzten kontraesan eta murgiltze bat, eta baita ere nahi nun bultzatu izendatzea, askotan zaila ere egiten zaizkigun gauzak izendatzen jarri nahi ditun. Eta batzuetan ez dugu jakingo nola izendatu, baina saiakera bat, ez? Momentu batzuk, bere horretan. Uste dut, personajeak eta nik neuk ere bintzat ez neukan inongo intentziorik nagusikeria moral batetik hitz egiteko, alegia ez da hau liburu bat non esplikatuko dizun zein dan zapalduetan zapalduena edo zein dan zapaltzaileak izan behar duen kokakpena edo zein dan epelkeriari gabe jokatzeko modu konkretuena, inondik inora, kontrakoa. Ez dago inongo nagusikeria moralik edukitzeko intentzio, ez saiakerarik. Bakarrik espero detena da, bidaia edo liburu hau irakurleentzat edo irakurlearentzat entretenigarria ez ezik
norberak bizi ditugun borroken, ardatzen, zeharlerroen, hildoen, kontraesanen inguruko hausnarketara bideratzea.